Kaixo eta ongi etorriak hirugarren modulora, non gizartea eta ingurumenari buruzko informazioa hitz egiten jarraituko dugu. Kasu honetan GRI eredua hitz egingo dizuegu bideo honetan. Aurreko moduluan aurreratzen genizuen bezala, GRI eredua izan da natura eta gizarteari buruzko informazioa argitaratzeko nagusitu egin den eredua mundu mailan. GRI edo Global Reporting Initiative jasangarritasun txostenak egin eta argitaratzea bultzatzen duen irabazi asmorik gabeko entitatea da. 1987an sortu egiten dute Ceres eta Nazio Batuen PNUMaren eskutik. Eta 2000. Urtean argitaratu egiten dute lehenengo eredua. Geroztik, eredu horiek hobetzen eta zabaltzen jundira, eta hor dituzue denbora diagrama horretan publikatzen joan diran eredu desberdinak. Egun, indarrean dagoen azkeneko eredua, 2011an publikatu egiten dute, eta G4 daka izena. Hor daukazute grafiko horretan mundu mailan, GRI txostena aplikatu egiten dituzten enpresen jatorri herrialdeak. Eta begira nola Espainiako enpresak nagusitu egiten dira mundu mailan beste guztien gainetik. Etorkizunari begira, abian jarri dute proiektu berri bat, Reporting 2025, eta proiektu honen helburua da, parte hartzaile edo interestalde desberdinekin hitz egin ondoren 2025erako argitaratzea eredu berri bat, nun benetan enpresak eta bestelako parte hartzaileak baloratzen dituzten informazioa publikatu dezaten. Ze egun gertatzen dena da txosten hauek oso luzeak direla eta informazio asko daukatela, eta orduan, azkeneko txostena G4 jasotzen duen materialtasun horretan oinarrituta, benetan adierazgarria dan informazioan soilik aditzera eman nahi dute. Eta honen bestez, bukatu egingo genuke bigarren bideo hau, eskerrik asko.